bere biziko Saio guztiak eten behar ditugu estatu osoan alerta dei bat zabaltzeko. Estatuko segurtasun goreneko kartzelatik preso batek ihes egin du. Armatuta dagoen susmoa dute eta arriskutsua izan daitekeela jakinarazten dizuegu. Ongi etorri Deabruaren tontorra eski estaziora. Eski ibilaldia. Tira, neskak, eskitxango honi alik eta probetxurik onena ateratzeko gokora ditzagun gure lehentasunak. Mutilak ezagutu, mutilekin flirteatu eta mutilak musukatu. Gauza gehiago ere egin daitezke eski estazio batean. Esate baterako muturreko snowboard egin. Inork etorri nahi du? Ez nik ez. Nik argazkion batzuk ateratzeko asmoa dut kamera digital berriarekin. Eta zuk, Clover? Ez mil esker, nik eski estazioko mutilik ederrena begiz jotzeko asmoa daukat. Hori erraza da. Planetako mutil ederrena gure alboan daukagu. Aizu, David, zer ari zara entzuten? Berdin dio. Betaurreko berriak jantzi bezain laster begira geratuko zait. Azken modako betaurrekoak dira. Kaixo, David! Betaurreko itxusi hoiekin txundituko duzun mutil bakarra, Arnolda. Berdin-berdinak ibiltzen ditu kimikako laborategian. Etxazu gaizki hartu, Clover. Baina ez dago edonoren esku eski jantzi esklusiboa edukitzea. Esklusiboa diozu? Eski jantzi hori nire espio jantziaren berdina da. Goizeko 10:04, mendia terpea. Wow! Zuentzat, David, aurkitu dut nire galaia. Bai, nire jauziak itzelak dira. Kirruak, txilinbueltak, bizikletak, denak. Jaitxieran berriz onena naiz. Nik irabaziko dut lehiaketa. Zuk irabazi aldiozu, Ales. Hala uste duzu? Horixe baietz. Snowboard egitea eskiatzea baino mundialakoa da. Jantziak ikusi besterik ez dago, erakutsiko altzen idake. Ongi da. Toda aspaldiko. Nahi alduzuk ikaraka bat txokolate mokatxino bero-beroa. Importatua da. Ongi da. Esan dizut snowboardean eta surfean bietan aritzen naizela. Ondo zaude, Clover? Osondo. Eskipan poxa honek ez du ala hola amore emango. Asteburu ederra daukagunez. Mandi bidaia osoan pairatu ondoren atxeden pixka bat hartzeko irrikitan nago. Bai, ondo etorriko zaigu bake eta lasaitasun pixka bat eskiatzera joan aurretik. Propio eskatu nuen, noe bakarreko suite bat. Mesedez, esaidazu hau ez dela egia. Andereñoak, lasaitu zaitezte. Lasaitzeko? Zaindariak dio ezin dugula logela aldatu. Jerry lagundu, zeu zara mandi gainetik entzeko daukagun itxaropen bakarra. Sentitzen dut. Institutuko lehiak nire eskumenetik kanpo daude. Baina mandi mehatxagarriagoa da, edo zein gaizkile baino. Ezin diguzu egin behar bat antolatu? Katu bat erreskatatu, zerbait edo zer. Munduak ez du salbatzeko premiari gaur. Eman aldizuedan aholkurik onena hauxe da. Lasaitu eta gozatu egin beharrekorik gabeko asteburuaz. Jakintza zuen, eskak, niretzat bakarrik nahi dut oe hau, beste apartekatu hiruron artean. Zuk ere jakintzazu, Mandi. Gutariko inork ez du zurekin izararik partekatu nahi. Eta, ze gertatu da todekin? Txokolate berorik gabe geratu zara, ala korrika aldegin du. Mesedez, todek entrenatu egin nahi zuen pixka bat lehiaketa aurretik, gero elkartzekotan geratu gara. Ara, zer da hau? Nire kamera eta ustazu zegoen lekuan bota... Bota gabe. Nire snowboarda? Nire jantzia! Hauxe bakarrik behar nuen. Askazal bat sartatu zait zuen zaborrekin. Ongi, irten gaitezen hemendik agudo. Eguerdiko 12:00 pasatxo. Izotz jokei zelaia. Tod lapurtzeko operazioa, bigarren hartu aldia. Bai! Wow, snowboarda, hokeia, patinajea, batako egiten ez dakizun zerbait? Bai, galtzen. Nire nahikoa ona naiz patinatzen. Hau
mina. Lagunduko aldidazu, ez dut asmatzen lokarriak lotzen. Ezkerretik eskuinera da, ala eskuinetik ezkerrera. Maltzurkeriaz jokatzea da hau. Lagundu! Norbaitek edo nork! Ez altxatu, ondo nago. Noiztik apurtzen da izotza zirkulu perfektuan. Norbaitek nahi egin du hau. Asko patinatu, Clover. Eguerdiko ordu bata pasatxo, Deabruaren tontorreko teleferikoa. David, eski estazio hau polita da, ez da? Bai, baina ere ikitzeko ziurraski baso zaharrak botako zituzten eta horren ondorioz desagertzeko arriskuan dauden animali asko etxerik gabe geratuko ziren. Beno... Bista erromantikoa da. Atsegina izango litzateke mutil laguna edukitzea arekin partekatzeko. Ez etxi izan, nik ere begiak zabalik edukiko ditut. Hementxe desagertu nahi nuke. Ikastaro bat egingo dut mutiletan egiten ikasteko. Itxar! Ongi nago! Hemen desagertzea nahi dudala esan dut, baina nintzen benetan ari. Ara! Kable hau ez da bere kaxaeten. Norbaitek moztu du. Eta orain zer egin behar dugu. Honetarako Akabo gure eskiatzeko ametsa. Bejondeizula, Sam. Teleferikoa apurtu eta ederki zorratu gaituzu denok. Ez da nire errua izan, norbaitek nahita moztu du kablea. Eta nire txartela jokatuko nuke, zeu izan zarela. Kontatu zure konspirazio teoria poliziari, barrez lehertuko dira. Kontuz, baldarra! Horretan nabil, baina ezin dut kontrolatu nire taula. Bejondeizula, Ale. Bai, eta malgarria zuaitzari parean tokatzea. Mandy. Arratsaldeko 3:04 gutxi pasatxo, basobidea. Zenbat aldiz apurtzen da izotza zirkulu perfektuan? Gutxi gora bera kable bat nahita mozten den bezain sarri. Edo taula bat erdibitzen den bezain sarri. Jauzi lekurantzen ninduan, eta bapatean taula bere kaxa mugitzen hasi da. Eta ez asmatu nor zegoenan? Ea asmatzen dudan. Emerekin hasi, Y amaitzen da bere izena, eta gure logelakidea da? Bingo! Andereñoak? Jerry, mesedez, esango hemendik ateratzeko modua aurkitu duzula. Mandirekin burutu ezin da gabiltza oraingoan. Sentitzen dut, Clover, berri txarrak dauzkat. Garai bateko mendekatzaile zitalak Jelly doktorea kartzelatik ihes egin du. Mundu osoa izostea eragotzi genion gizonak? Bai, eta baliteke zuen bila ibiltzea mendeku hartzeko. Itxaron pixka bat. Behar bada ez da Mandin guri kaltegin nahian dabilena, baizik Jelly doktorea. Hortaz, hobe dugu eski estaziotik lehenbailen aldegin. Prest ditugu maletak. Hortaz, Clover, oso kontu zibili behar duzu behirurok. Jelly oso arriskutsua da, hilgarria. Ondotxo dakit. Azkena harrapatu ninduenean, xakean jokatzera behartu ninduen. Ia hil nintzen asperrez. Adi lantresnak jasotzeko jauzgailuz bidaliko dizkizuet. Eta gogoan hartu, ikaskideako hartu gabe espiatu. Ez du inork ezer susmatu behar. Zorte hon iruroi. Ondo azkarra da, Jerry hau. Tira, barkamena eskatu beharko diogun Mandiri. Azken putz! Arratsaldeko 3:00, mendiko aterpea. Mandi,
Barkamena eskatzera gatoz. Uste genuen, zuzeundela gure istripuen atzean. Zatoztod, guazen hemendik handinaiko hauek ilean arrastuta edukitzearen errua ere nire leporatu aurretik. Adeitxua, hoi bezala. Haizu, Santod, batezik 10erako eskalan zenbat puntu ematen dizkidazu. Nik 10ekoa ematen dizut zuri, eman musu bat. Ongi da. Leioaren aurrean egingo dugu. Clover burua 360 gradu giratzen ikusi nahi dut. Ez hitzegi, utzi musua gerorako, Clover. Ezin dut zinetxe, flipatzen ari naiz. Barrura sartu behar dut, hostiela. Neska hori, Mandi, baitu egin dute. Aupa! Eta nork baitu nahiko zuen Mandi? Morroi erdi soztu izugarri batek. Jeli izan da ziur nago. Eta Mandi eraman du. Tira, ziur gaude gauzatxarra dela hau? Arratsaldeko 6 laurden gutxi pasatxo, Jeli doktorearen eskutalekua. Xake mate. Lasaitu zaitez, ez da horren besterako ere. Joko hau ergelkeria hutsa da, naiz harritzen zuri gustatzen. Isildu! Luzaroan egon naiz errebantxaren zain, Clover. Clover? Inork inoiz deitu didan gauzarik nazkagarriena da hori. Nien naiz Clover erotzar polarra, ni Mandi naiz. Baina jantzigorri hori, nik uste nuen... Pintxatu pixka bat, baina burua gehiagin ekatu gabe. Ea, nola deitzen zaio gauza honi? Horri, beoia, maitea. Horixe zara zeu ere orain. Zer da zarata hori? Ongi, piztera noa. Samales, Clover, Mandi naiz. Jelik dio nireak egin duela zuek salbatzen ez banauzue. Negar egingo nuke, baina lakotza egiten du nire malkoak izoztu egingo dira. Eta gainera ez dut herrimela korritzerik nahi. Lagundu! Nire ustez amarru bata. Mandi aurkitu dezagun nahi du Jeli. Eta Jelik nahi duena oso garrantzitsua da guretzat. Zergatik? Entzun badakit Mandi ez dela gure pertsona gogokoena, baina ez du merezi Jelikarentzat prestatuta daukana. Gainera begiratu alde honetatik. Mandi salbatzen badugu, zorretan egongo da gurekin, betiko. Ongi da, eta nola aurkituko ditugu? Mandiren berriketak entzunez, belarriko gure irratigailu supersentikorrez baliatuta. Ideia bikaina. Mendiaren gailurra da sinalia hartzeko leku honena. Guazen eskak zital bat atzeman behar duguta. Bai, eta beste bat salbatu. Ez da pentsatu ere, ez dut xakean jokatzen jarraitu nahi. Nire baitua zarenez, ez zaude uko egiteko egokieran. Gainera itxusia da. Aizu, barkatu baina baik eta hauen eukan gaurko egin beharrekoen artean. Gainera ez zara xake jokalari bateriona. Jokatu egingo duzu xakean eta gustatu egingo zaizu. Entzun ondo esatera noana. Azea hotxa, nire belarri gaixoak. Belarritako hauek baldaukate volumena jaisteko modurik. Badirudi Mandiren ahoa. Hegoaldera dagoela, hain justu. Lan bikaina, neska, kor Jeliren eskutalekua justu mendionen beste aldean. Guazen iluntzen ari duta. Gure bota superrarinekin deus batean iritsiko gara. Todekin musuka egon behar nuen orain, eta ez haizeotza hartzen. Sam! Ales! Clover! Isilik! Mugi zaitezte! Mugitu nahi nuke, baina... Itxatxita gaude? Hau, poza zuek irurok berriro ikustea. Berriro? Ezagutzen alduzu egizon hau? Oso gutxi. Ez zara mundua izozteko asmo makurrarekin tematuta egon gora indik? Alaxenago, bai, baina aurrena gauza garrantzitsu bat lortu behar dut. Bizitza soziale zain batetikoa? Mendekua! Gokoan duzu zenbat desio zenuen izotzerregina? Aldekiten usten bat iguzu, Mandi emango dizugu. Clover!
Ez da zu zeu geratuta ere, ez diot nire mendeku planari uko egingo. Botoi hau zapaltzea aski dut, borda honen gaineko elurgileak lehertu eta egundoko elurroldea sortzeko. Erabat kigilduta gaude. Ez duzue hauen beharrik izango. Tira ba, agur iruroi. Aizu, Clover, noiz atera zinen erotzar horrekin, eta nola bokatu zenuen zeren eroetxean egonaldia egiteko premia du. Agur betiko espioiak. Ai, akabo, gureak egin du, mine mandidazu. Clover! Zer, lasaitu dadin eman diot? Gaizki egin aldut. Ez, baina larrialdi batean apaintzen pentsatzea ere? Horrari da apaintzen. Patrikan gorde dut nire laser Espainietako barran jelik bizkarzorroak kendu aurretik. Guztia nire errua da. Merezi dut zigorra guain gaiztoa izategatik. Bizirik ateratzen banaiz honetatik ez zaituztet berriro irainduko. Mil esker, esan beharko? Ez da zuen arropei barregingo ere? Zer dute ba gure arrope? Ez mutil lagunik enduko. Ongi, hori gustatu zait. Ados. Ales, zu arduratu mandiz, Cloverrek eta biok jeliatze mango dugu. Nondik atera dituzu bota itzeloiek? Suitzan erositakoak dira. Datorren neguan moda-modan egongo dira. Ai, beltza eta urdina ez dira nire kolore gogokoenak. Makaxeago joan gitezke. Ai! Lehiaketa hau irabazi nahi baduzu ezin. Lehiaketa, ze lehiaketa? Heldu gogor, neska. Iluntzeko 8:00, txapeldunen pista. Ja! Eman amore neskak, inork ez dio todi irabazten. Bai, bitxia, ez aldu bere burua zitzegin hirugarren pertsonan. Bai, eta hain zuzen, alaxe bukatuko du lehia hau, gupion atzetik. Txiripaz aldegin duzuen eskak, baina oraindik etzareten nirekin neurtzeko moduko aurkariak. Oker zaudela esango nuke, Jeli. Zokoratu da zauzkagu. Deskuido ederra daukazue. Gure aurkat arabilzki geure lantresnak. Zabikaina, Jerry! Bai, baina ezin dizuet zuei gauza bera esan. Saiatu gara, baina jelik bizkarzorroak kendu dizkigu eta bat gutxiago ginen. Aurrenekoan espaduzue lortzen espioiak, saiatu berriro. Eta lehen postuko garaikurra da, Alexentzat eta berekide Mandirentzat. Gertatu da, gaizki atera da? Jeliki ez egin du, galdu egin dugu bere arrastoa. Garaikurronek merkea dirudi, urrez xaflatuta dagoela uste duzu? Behar bada brontzezkoa da urrez pintatuta. Clover, Ales! Ametxetan ari naiz, alamandik salbatu gaitu. Iluntzeko 10 gutxi, super sauna. Ikusi egin behar zenuten, Alesek pistatik atera dut tota arroputz hori. Wow, begira neskak. Nire kamera piztuta egongo zen jelin atzetik gindua zela elurroldean. Egundoko argazkiak dauzkat dena den. Sam, mundiala da hori. Ezin hobeto atera da dena eta aurrerantzean LMB-ak izango gara. Lagun minak betiko! Hartuko heldugu bainu lasaigarri bat lagunak.
Aizu, lehenen naiz konturatu, baina begi pozgarria zara oso axola dizu zure alboan sartzea. Sentitzen dut, Todd, baina ez zaizkit interesatzen birziklatutako gaiak. Ui, pertsona makurreta zitala zara gero. Zertaz ari zara, Mandy? Orain argi ikusten dut, zuk agindu duzu ni baitzea totkateatu aliztateko. Orain alferrikari zara gogor plantak egiten. Aizu, Mandy, Cloverrek bere bizia arriskatu duzu salbatzeko. Egingo nuke 60 bat hartuta zeundetela erotzar horrekin. Zuen 60 izenak zekizkien nenuen zuetaz fidatu beharran dinaikoak. Guk nahi dugun bakarra lagunak izatea da. Barkatu, nien naiz aurpegi biko saltzailekin elkartzen. Neskak zuen logelara noa oporraldia bukatu arte, baina hauek niretzat bakarrik. Ondo laburra izan da bizkidetasun hau. Bai, mendian utzi behar genuen. Begiratu alde honetik, neskak, bete dugu gure egin beharra. Bai, jelirenak bukatu dira betiko. Enintzen egin behar horretaz ari. Azkenean bidali dugu Mandy gure logelatik.